Ea, konta ezaguzue zein den zuen arazoa. Ez dut zer entzuten, hitz egin pixka bat altuago. Kontatzeko zer pasatzen zaizuen. Zein den pasteriko zuena? Nire gehien gustatzen zaizena, ez kontatzea da. Ez, hori ez, zer den zuen arazoa. Marrazo bat? Non, hau edurra! Nahiko da! Joan, ea burban eskitzen guren, ez dago marrazorik. Konta izaguzue zein den zuen arazoa. Zein den nire aitona? Kontatzeko zein den zuen arazoa. Ez dugu zuen ez galdetzen zertarako behar dugun dirua zuzenean azalduko dizuet. Jotzatik gorra gara eta iaia ez dugu ezer entzuten. Diru horrekin operazio bat egingo genuke. Ongi da, konbentzitu gaituzue, dirua zuei emango duzue. Kutxa berde horretan dago goreta. Har ez da zuezue, guga bagoa. Kutxa berdean esan du, ez da? Bai, berdean, zein egiz izan izan. Kutxa berdean ez dago, nola ez dagoela ze? Baina zuek ez zineten gorra? Alde mendik tropaterakoa! Ondoren beste bi pertsona zelebre sartu ziren. Eguno jauna. Ez dugu ezer ulertzen. Orain ulertu dut. Puntuak zarete eta ezin duzue hitz egin. Eta zer egingo zenukete diruarekin? Ongi da, konbentzitu gaituzue, dirua zuei emango dizuegu. Kutxa berde honetan dago gordeta. Har ez da zuezue, gu bagoaz. Etxe berde zertu, Bai, baina, zer erreza izan hori trampaitia? ez dago zer. Baina zuek ez zineten mutua? Bai. Alde mendik tropaterakoa! Eta zer egingo zenukete diruarekin? Ospitalera joango ginen eta operazio bat egingo genuke. Ongi da, konbentzitu gaituzue, diru zuei emango dizuegu. Kutxa berde horretan dago gordeta. Har ez da zuezue. Eta nire ametxik handiena pilotaria izatea da. Eta nire protagonista. Aizu, gutxamentan ez dago ezer. Nola zago ezer?
kutsa beran zein horrez izan den mozorgole diru zegoela. Aizu, kutsa honetan ez dago ez, Nola ez dagoela, zer? Baina zuek ez zineten errena? Hemendik kanpatialakoa! Azkenik beste bi pertsona sartu ziren. Eta mutuak? Orduan zertarako behar duzue dirua? Ez jauna, guk ez dugu dirua nahi. Zuek zeun, ospitale berri bat eraikitzea da eskatzen duzueguna. Zuek uste duzue beraien dirua behar